Egun historikoa atzokoa. Gaur zorionez eta postasunez esan dezakegu Sanse bigarren mailako taldea dela berriz ere, hirugarren aldia hau lortzen duela eta benetan azpimarratzekoa da jokalari hauek lortu dutena denboraldi honetan, naiz eta atzo oso zaila dirudi momentu baten, Markel. Bai, Sanseko gaztiak atzo erakutsi ziguten, bueno, gogua eta ametsak, zailtasun guztiei aurre egiteko kapaz zela, eta hori erakutsi ziguten, ez? Beste behin ere luzapenian, baina kasu honetan ez genuen behar izan, hori, sailkapeneko abantai hori, Manes Gibelaldek penaltia bihurtu zuan, ez? Eta atzokoa, behintzat eurek bizitza osoan gogoratuko duten momentu bat bizi zuten. Dudari gabe, beraiek gogoratuko dute, eta nik uste dut guk ere baietz, ze azkenean postasun hori gaitza da astutzeko, Bai, eta hori, konta, bai, esan. eta hori momentu baten oso grisa zirudiela, oso beltza, bat eta hiruko emaitza ekarri zuen Sansek Tarragonatik, eta partida nahiko baretuta eta kontrolatuta hasi zen Josu Ribasen gazteentzat, baina gero momentu baten Nastik aurretik ipini zenean, eta gero batez ere bigarren golarekin oso zaila zirudien helburua lortzea, eta azkenean lortu zuten batez ere barrutik atera zuten kemenarengatik. Bai, ezinezkoa da empatia sentitzia momentu hori ikusterakoan, ez? Egisa da, taldia oso gaztia dala, eta, momentu nahiko beltza bizi zutela, batez ere gimnastiken bigarren golaren ostean, baina, burua hotz mantendu zuten, eta momentu osoan, nahiko hogeta bost, hogeta urte edukiko baluketen bezala jolastu zuten, eta egisa da, Manes Gibelalderen gol hori, ikusi genuen reakzioa zelako izan, zanez batez ere Ruperezena hor, bere bigarren txartela jokoan ikusi alzuala, baina, ondo atera zan guztixa, eta merezita, seguru. Bai, eta ezinezkoa da garaipen hau ulertzea, garaipena edo igoera, ze atzoko partida porrotarekin amaitu zen, baina zorionez igoera bilakatu zen. E, ezinezkoa da ulertzea jokalari batzuen partida ikusi gabe ez, adibidez Ruperez berak oso partida ona egin zuen, Jon Balda oso ondo aritu zen bai defentsan eta bai erasoan, eta batez ere Mikel Rodriguezek partidaren kontrola hartu zuen lehenengo momentutik, eta berarena egin zuen Realaren jokoa. Bai, zirudien bi birika izan biharrian lau zituztela bakoitzak, ez? Osea, ikusi genuen da hogei garren minutuan Ruperezek ere energia zeukala gora igotzeko eta presionatzeko. Orduan, claro, momentu honetan ezinezkoa da pentsatzea datorren urtean segertatuko dan, ez? Ze nahiko marroi dakate direktibak lehenengo talde osatzeko, oin bigarrena etortzeko, baina hala eta guztiz ere, marroi hau komi kakotxeta artean ona da. Ze, ikusiko dugu ustot, 2021, 2022 urtean, fitxaketak ikusi genituen bigarren talderako, bigarren mailarako, orduan ikusiko dugu datorren urtean zer geratuko dan, ez? Ze alde ona eta alde txarra dago. Claro, eske nik ere hori xe pentsatu nuen atzo gabaz. Orain arte, fitxaketak gutxi ikusi dira Sanserentzat, egia da egon direla azkeneko udatan, adibidez Osazu heldu zen Hmm. iaz, baina claro, hemendik aurrera futbol profesionalean jokatzen duzu eta Realaren antolaketoa edo planifikazioa guztiz aldatzen du honek, ez? Zuk esan bezala, bere alde ona dauka, igoera honek, ze maila bikaina erakusten du daukala bigarren taldeak eta jokalariak jada prest egongo liratekela lehenengo taldean Hori da. jokatzeko, baina alde txarra da denak ez dutela tokirik eta hor aukeraketa bat egon beharko dela uda honetan, ez? Bai, bere garaian ikusi nola Pokorni, Jonathan Gomez, fitxaketa Mhm. horiek gertatu zian, eta, hau, bigarren aukera bat izan daiteke zenbait jokalarirentzat, ez? Adibidez, John Maguna, ze badirudi lehenengo taldian ez duela lekurik izango, orduan, beretzat beste aukera bat izan daiteke. Eta gero baitxa ere, ikusiko duea direktibat, ze jarriko duan maikainen edo zerk izango duen pisu geixo. Ze lehenengo taldia, osatu inbiar dozu, baina nik uste, eta batez ere, gaztiekin duten esfortzo ikusi eta gero, ezin dozu bigarren taldia zenen taldia alde batera utzi. Eta hor, ala deriba esaten dan bezala utzi, ez? Bigarren mailan. Hori da, eta hemen izen batzuk nabarmendu behar ditugu, ze agian Sergio Francisco eta Josu Ribasek gehien erabili dituzten jokalariak aurten, bai izan dezaketela paper garrantzitsu bat izan zen bigarren Hmm. mailan, baina
aukera horiek ere lehenengo taldearekin. Adibidez, ez dakigu zer gertatuko den Iñaki Ruperezekin, oso garrantzitsua izan dela aurten, baina lehenengo taldean kompetentzia handia duela. Luken Beintia ere oso garrantzitsua izan behar da bai ala bai Sanserekin bigarren mailan, baina noski lehenengo taldean ere aukera izan dezake, eta ero beste jokalari batzu, adibidez Tomi Carbonell, Jon Balda, Goti, ez? Bai, ikusiko dugu naiz eta lehenengo talde horretan lekurik ez izan, bueno, bigarren futbol profesional jolasteko aukera izango dutela, ez? Egisa da, bueno, eta nik uste albiste oso ona dela, gehienak gipuzkorak diazela, eta horrek asko posten digun, bueno, datu bat da, zuretzat eson, ze adibidez nire herria badau, baina mutriku ez dago herri hoien artean, ez? Mutrikuk ez dauka ordezkaririk lehenengo bi taldeetan, baina uste dut mutrikuar batek Sanserekin egingo duela aurre denboraldia. Orduan ikusiko dugu zer gertatzen den hor, baina benetan arro egoteko arrazoia da. Gipuzkoako 16 herri egongo dira ordezkatuta futbol profesionaleko lehenengo bi mailatan, bai lehen taldean eta bai bigarren taldean. Beraien artean, bueno, Hernani, Zarautz, Anoeta, Donostia, Getaria eta beste hainbat herri, eta hori benetan harro egoteko seinalea da, ze esan nahi du Realak konfiantza jarri duen modelo horrek Horretan, bai. funtzionatzen duela, benetan. Hori da, 700.000 biztanleko probintzia batek, bueno, 3 talde profesional ditu, hori, lehenengo mailan, ez? Nesken taldia, Mhm. hori, nesken liga horretan, gero la ligan Reala eta Sanse bigarren mailan. Osea, ikusi dugu, hori, Realeko modelu hori benetan eraginkorra izan dela, eta etorkizun oso politxa dator, aurretik egia esan da. Bai, uda nahiko zaila edo exigentea izango da Realarentzat, Bai, planteamendu serio bat egin beharko duelako zer nahi duen lortu hurrengo denboraldian, baina inork ezin du esan bere bi lehen taldeak, maskulinoak behintzat, lehenengo bi mailatan dituela, ez? Bost liga handietan inork ez du lortu hau, eta Realak azken lau denboraldietan bi aldiz lortu du, eta hori oso oso handia da, eta hemendik gure kanal txiki hontatik ere nabarmendu nahi dugu eta goraipatu nahi dugu hori da. Gipuzkoa lurralde oso emankorra dela futbolarentzat. Bai, filialen kontuko ja kanpaina beti bezala hasi da, ez? Ikusi du bai Twitterren, bai albiztietan, bueno, filialak futbol profesionaletik kanpo nahi dituzte latera, ez? Baina gure gaztiak beste alde batera begiratu dute, euren lana egin dute eta lortu egin dute. Bueno, bada espada, beste kanporaketan Andorrak irabazi zuen, ustot penaltiz ere lortu zuela garaipena, hortaz, bueno, Realakin batera, Andorrara igoko da, eta bidai nahiko, bueno, xelebriak izango dituzte, ze ikusi olden eta Ceuta adibidez bizitatuko dute. Osea, mugimendu asko izango dute. Bai, eta gero Espainiako iparraldean ere talde potenteak daude, Mirandes bigarren mailan geratu da, Sporting, Depor, interesgarri egongo Bai, da batez bigarren ere maila hori, historikoak. hori da, interesgarri egongo da, Europarik ez dugu izango datorren urtean, baina futbola ez da amaitu hemen, eta, bueno, sortez, disfrutatu gal izango dugu bigarren mailarekin ere, eta baita ere lehenengo mailarekin, orduan, disfrutatzea tokatzen da orain. Hori da, guztiz merezidako urtia dator aurtengo denboraldian, eta ikusiko dugu ea plangintza nolako izango dan, zer bai Sergio Franciscorena, eta bai, bueno, Erik Bretosena, ez? Baina, momentuz, gogotsu eta, bueno, bai, gogo handiz, gure Sanse bigarren mailan berriro ikusteko. Hori da.